Emakume izateagatik metatzen diren frustrazioen aurrean, ezintasunaren eta impotentziaren zama, gure gorputzetan eta eguneroko bizitzetan bilatzen den injustizia eta indarkeriaren aurrean, entzunak izan eta gure barruak askatzeko modua da garrasia. El grito es la forma de expresar la rabia que tenemos dentro. Oldarraldi bat hartzen da martxan, eskuinetik naiz ezkerreko sektore erreakzionarioetatik. Gorrotozko diskurtsoak eta feminismoaren kontrako diskurtsoak impunitatez zabaltzen dira sareetan, komunikabideetan eta kaleetan. Eta hori egin dutenak inguruan ditugun gizonak izan dira, haien konplizitate eta anaialdia egiturak lagun. Salatu nahi dugu askok feminismoa eta indarkeria matxistaren aurkako diskurtsoa darabiltzera bestelako mezuak zabaltzeko, arrazakeria zabaltzeko adibidez. Argi dugu gure borroka antirrazista izan behar duela, eta zabaldu nahi den arrazakeriaren aurrean ere antolatuta egongo garela. Danza in Muricina,
Ezagutzera eman ez duten adin txikiko neska bat. Bortxatua izan zen Zarauzko festatan. Zunilda Hoyos, 43 años. Su pareja la asesinó a martillazos en Fuengirola. Teresa, 58 urte. Berak zaintzen zuen emakumearen senarrak matxete batekin erasotu eta hil zuen Pontevedran. Rita, 78 urte. Bere semeak Basati erasotu eta hil zuen Galizian. Alejandra, 42 años. Murió degollada por su marido en Algemesi. Ezagutzera eman ez duten emakumea. Bi gizonek bere gogoz kontrata indarkeriaz ukituak egin zizkioten Bilbon. Ezagutzera eman ez duten 58 urteko emakumea. Bere anaiak hil zuen labankadaz. Verónica González, 46 años. Falleció atropellada por su marido en la Codosera. Mercedes Bezunartea, 78 urte. Bere senarrak hil zuen Nafarroan. Ezagutzera eman ez duten 28 urteko emakumea. Bere bikoteak nahita eragindako kotxe istripu batean ondorioz hil zen Lleidan. María Varelo Pinedo, 38 años. Su pareja la mató asestándoles 6 puñaladas en Aldea Nueva del Camino. Alicia, 79 años. Su yerno la asesinó de un disparo en Murcia. Mirentxu Arregi, bere semeak labankadaz hil zuen Irunen. Elvira, 77 urte. Bere semeak mailuz hil zuen Madrilen. Dolores, 79 urte. Bere xuiak hil zuen labankadaz Murtzian. Ginesa, 74 urte. Senarrak labanalekoan sartuta hil zuen Elalgarren. Mujer de 60 años no identificada. Su marido le asestó 50 puñaladas antes de suicidarse. Sucedió hace solo 10 días. Cristina, Susana, Eugenia, Dorín, Eva, Andrea, Miren, Vicenta, Nati, Rosalia, Esther, Consuelo, Teresa, Joana, Diana, Nadia, Belen, Maria Antonia eta abar luze bat 2025-en azkena duela 3 egun. Emakumeen aurkako biolentzia ekintza bakarra onartezina bada, zer egin honen aurrean? Gure egonezina, haserrea, amorrua adierazteko, 1, 2 eta 3 kontatutakoan, egin dezagun denok batera barru-barrutik ateratzen zaigun garrasia.